Martxoaren 8 iragarri zuten greba feminista orokorra egingo zela, baina noiz zehaztea falta zen. Dagoeneko zehaztu dute, azaroaren 30ean izango da. Euskal Herriko mugimendu feministak grebara deitu du zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko. Adierazi dutenez, horretarako ezinbestekoa da zaintza sistema publiko eta komunitario bat martxan jartzea. Kaixo, eguerdion, Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30erako greba feminista orokor batera deitu du zaintza kolektiboa aldarrikatzeko. Mugimenduak jakinarazi duenez, zaintza sistema publiko eta komunitario baten alde hartuko dituzte kaleak azaroaren 30ean. Era berean adierazi dute ardura eta erantzukizuna exigituko dutela gaur egungo sistema bere horretan mantentzearen alde egiten dutenei. Eta gogoratu guztion ardura dela aferari erantzutea. ELA, Komisiones Obreras, LAF eta ESK sindikatuek grebara deitu dute gaurkoan ere Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean. Gaurkoan ere lanuzte eguna daukate izan ere urte eta erdi baino gehiago danamate hitzarmena berritu gabe. Hala langileak osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat, eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borrokatzen eta gure eskubideak aldarrikatzen. Gure momentue, orain arte beti gure lanean egon gara gure usuarioen aldetik bere eskubideak aldarrikatzen eta borrokatzen, eta orain da gure momentu eta gure eskubideak aldarrikatzeko eta borrokatzeko. Aurrera pasu txiki bat esan dezakegu egon dela, batez ere patronala ohartu delako ez dugula bakarrikan KPI-aren, KPI-aren gainetikan diru askatzen, salarioetaz ez gabiltzala bakarrik salarioetaz hitz egiten, baizik eta ere bai, sektorearen duintasunaz eta sektoreak hainbat aldarrikapen desberdin ditula arrisku psikosozialen inguruan adibidez, ero ez dakit osasun komplementuen inguruan adibidez. Eta Gipuzkoako hondartza batzuetan bainua debekatu dute, Zumaian eta Orion. Pasaden astean Zarautzen. Zer da gertatzen hondartzetan, Udane? Orioko hondartzanetan atzean daukagun Zumaiako Santiago hondartzan ezin da bainatu, ez da hemen daukagun Urola ibaiaren itsasadarrean. Halaxe adierazi du Eusko Jaurlaritzak osasun sailak, izan ere bertako urek ez dute betetzen araudiak ezarritako irizpide mikrobiologikoak. Zehazki, E. coli bakterioan muga gainditu dute ur hauek. Ostegunean osasun sailak beste eragin bat jasoko du eta bertan ikusiko da ea hondartzan berriro bainatzeko aukera dagoen. Hala ere gogoratu behar dugu, pasaden astean hemendik gertu Zarauzko hondartzan ere debekatu zutela bainatzea arrazoi berberagatik, baina ostegunetik jada bainatzea posible da bertan. Bestalde, Ipar Euskal Herrian ere egoera ez da oso ona bertako kostaldean, arriskutsu dagoela adierazi dute osasun agintariek, izan ere mikroalga Ostreopsis mikroalga agertu da beste behin, duela 2 urte agertu zen mikroalga hau lehendabizikoz Euskal Kostan, eta 900 bat lagunek sufritu zuten honen eragina, gripe moduko bat dela adierazi dute, eta aurten lehendabizi agertu da ekainean Donioane Loizuneko uretan. Beraz, ikusi beharko da nolako eboluzioa duen honek guztiak. Eta uztailaren 3 hasiko da Gasteizko jazaldiaren 56. edizioa. Aurten gainera Mendizorrotzako eta Printzipal Antzokiko kontzertu ez gain, zenbait lekutan antolatuko dituzte ekintzak. Besteak beste, Andre Maria Zoriaren plazan Mendizorrotzako igerilekuetan eta Memoria plazan. Uztailaren 3-tik 8 bitarte izango da jaialdia. Eta uztailaren 1ean, Prado Parkean, Jaza Parkean doako ekitaldia egingo da.
Eguneko titularak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Martxoaren 8an iragarri zuten greba feminista orokorra egingo zela eta dagoeneko ofiziala da. Euskal Herriko mugimendu feministak greba orokorrera deitu du azaroaren 30ean, zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzeko. Euskal Herriko mugimendu feministak martxoaren 8an paratu zuen lehendabiziko mugarria eta zaintza greba iragarri zuen. Dagoeneko plazaratu dute data eta azaroaren 30ean izanen da. Bizitzak erdigunera ekarriko dituen zaintza eskubide kolektiboa irmoki aldarrikatuko du datorren greba honek. Pandemia garaian aktibatu zen denon bizitzak erdigunean izeneko prozesua, zaintzaren auzia erdigunean kokatzeko eta gaia herriz-herri jorratzeko. Gisa horretan euskal zaintza sistema publiko eta komunitarioa ezaugarritzen hasteko. Lanketa prozesutik abiatuta orain, zaintza eskubide unibertsala dela exigitu du Euskal Herriko mugimendu feministak, eta aldarri hori ardatz hartuz greba feminista orokor baterako deia egin du. Mugimenduaren erranetan, sistema publiko eta komunitario bat plantan ezarri behar da, zaintza sistema aldatzea, den aldatzea izanen delako. Gogora dezagun lehendabiziko greba feministak karrikak hartu zituela 2018an. Urte horretan emakumeek zaintzan, konsumoan, hezkuntzan eta lan arloan egin zuten planto. Orduztik zaintzaren afera paratu dute borrokaren erdigunean eta hori izanen da, hain zuzen ere, azaroaren 30ean grebaren baitan eginen duten aldarria. ELA, Comisiones Obreras, LAF eta ESK sindikatuek grebara deitu dute gaurkoan ere Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean. Gaurkoan ere lanuzte eguna daukate, izan ere urte eta erdi baino gehiago daramate hitzarmena berritu gabe. Hala langileak osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko kalera atera dira. Bizkaiko esku hartze sozialak berriro ere greba eguna du ELA, LAF, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek deituta. Maiatzean ere grebara jo zuten, baina lan hitzarmenaren negoziazioak blokeatuta jarraitzen duenez kalera atera dira berriro. Joan den astean bildu ziren patronala eta intersindikala. Aurreko astean izan genuen beste mahai bat eta eman behar dituzten pasuek ez dira emoten, orduan hemen jarraitu behar dugu borrokatzen eta gure eskubideak aldarrikatzen. Egin duten proposamen bakarrak diruari dagokionez da, bigentzia luzia eskatzen digute, 2026 arte luzatzen da hitzarmena, oso diru kupuru txikia eman dute. Eta gainera, ez dugula bakarrikan diru ataz hitz egingo, bai? Urte eta erdi baino gehiago daramate ituna berritu barik. Egungo baldintzek gainera beharginen osasuna arriskoan jartzen dituela salatzen dute, eta lan baldintzak pobretzen dituzten neurrien aurka egiten dute. Negoziazioa desblokeatzea exigitzen dute eta lan gatazkan alaber, erantzunkizuna eskatzen diote Bizkaiko Foru Aldundiari. Konturatzen zara, zure lana ez deko errekonozimendu bet. Eta, pasau dugu garai latzak, adibidez konfinamendue, eta momentu horretan bai oso beharrezkoak ginen, baina ematen dago inez. Grebara deitu dute berriro datorren asteko negoziazio maien eragiteko. Eta korapillo askatu ezean ez dituzte lanuzte gehiago baztertzen, sektorea aktibo eta langileak haserre baitaude. Aktibo dago, bai, sektorea aktibo dago, haserre dago. Nik usten de gainera sektoreak oso konstiente dela zer behar dugun, ez dela bakarrikan berriro esaten dut, ez dela bakarrikan soldata egoera, soldata egoeran inguruko eztabaida bakarrikan ez dela, baizik eta azken urteetako abandonua, administrazioen abandonua. ELA, LAF, CGT eta ESK sindikatuek elkarteratzea antolatu dute Mitxilineko lan hitzarmenaren aurka. 4 sindikatuek salatzen dutenez, lan hitzarmenak ez du jasotzen langileek bozkatu dutena. Izan ere, Arabako lantegiko 2000 langileek proposamen horren aurka bozkatu zuten. CGT, ELA, LAF eta ESK sindikatuek gutxiengo sindikalak hain zuzen ere elkarretaratzea egiteko deialdia zabaldu dute Gasteizko Mitxelineko lantegian. Elkarretaratzearen helburu nagusia da zuzendaritzak eta gehiengo sindikalak onartuko duten lan hitzarmenaren ukatzea kaleratzea.
Sindikatuek diotenez lan hitzarmenak ez du jasotzen Gasteizko langileek bozkatu zutena. Izan ere, pasadeen astean egindako erreferendumean Arabako lantegian etzen onartu zuzendaritzaren azken proposamena. Plantillako 2000 beharginek hitzarmenaren kontra bozkatu zuten. Hala ere, gainontzeko lantegietan emaitza bestelakoa izan zen. Almeria, Valladolid eta Aranda de Duero udalerrietako lantegiek proposamena babestu zuten, eta erreferendumak estatuko lantegi guztietako emaitzak batera zenbatzen dituenez, hitzarmen proposamenak aurrera egin du. Gauzak horrela, gutxiengo sindikalak salatu nahi du azken erabakia. Azpimarratzen duenez, lan hitzarmen horretan soldata egoerak ez ditu KPIa kontuan hartzen. Mobilizazioekin eta grebekin aurrera pausuak eman ditugu, eta gauza batzuen artean KPIari soldata bermearen klausulaz hitzarmenean sartzea lortu dugu. Hala ere, mugatu diote igoera 2%, eta langileok KPI reala eskatu dugu. Elkarretaratzea asteazken honetan antolatu dute Gasteizko Mitxelineko lantegian eguerdiko ordu batean. Grebak ezin dituzte antolatu lan hitzarmenaren sinadurak debekatzen dituelako. Etxe bizitzaren arazoak gero eta larriago da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioak etengabe hazten ari dira. Besteak beste horiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian txosten baten bidez. Aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Etxe bizitzaren arazoa gero eta larriagoa da Hego Euskal Herrian. Etxea erosteko eta alokatzeko prezioak etengabe hazten dira. 2022an 1001 etxegabe egin ziren. Turistifikazioaren izurria gero eta larriagoa da, eta etxerik gabe dagoenen kopurua gero eta handiagoa da. Politika publikoek ez dutela etxe bizitza eskubidetzat hartzen. Espekulazio ondasun bat izatea lehenesten dute negozioa egiteko. Beraz, politika publikoak egoera horren erantzuleak dira. Besteak beste, horiek ondorioztatu ditu elako azterketa bulegoak Hego Euskal Herrian eskubide bat merkatuaren menpe izeneko txostenak. Eta aferari aurre egiteko proposamenak ere jaso ditu sindikatuak. Eskubidea jasotzeko baldintzak zabaltzea, gaur egun beharra duen biztanleri gehiena kanpoan uzten delako, etxe bizitza bat izateko eskubidea dutenei, prestazio bat emateko aukera ezabatzea. Bestalde, elako hartarazi duenez, egun Hego Euskal Herriko hiriburuetan, ez dago 600 eurotik bera etxe bizitza bizigarri bat alokatzeko aukerarik. Batez besteko soldataren 130 dena. Hego Euskal Herriko hiriburuak Espainiar estatuko 10 garestienen artean daude. Eta horretan, Donosti da garestiena metro kuadroko 5.000 euro gainditzen dituelarik. Egoera horrela, gazte eta migrante askorentzat emantzipatzeko aukera bakarra etxea partekatzea dela deitoratu duelak. Horrez gain, salatu du 30.000 etxe bizitza daudela utzik eta bitartean jende askok ezin du emantzipatu ez da etxerik lortu ere. Etxe bizitzaren erabilerari buruzko txostenaren arabera, 56.000 etxe bizitza baino gehiago utz daude EAEn eta Nafarroan 34.000 etxe bizitza inguru. Utzik dauden etxe bizitza guztiak alokairurako erabiliko balira, alokairuko etxe bizitza parkea 137an handituko litzateke EAEn eta Nafarroan 150an handituko litzateke. Sindikatuak nabarmendu duenez gainera, etxe bizitza politiken eredua aldatzea posibla da, eta Ipar Euskal Herriko alda mugimendua adibide bezala aipatu du. Eta atzo errefuxiatuen nazioarteko eguna izan genuen, hori dela eta diskriminaziorik gabeko harrera aldarrikatu dute errefuxiatuentzat. Manifestu bat sinatu dute 30 erakundek legezko bide seguruak eta harrera sistema eraginkorrak eskatzeko. Beste hainbat eskaren artean, Irungo lurreko muga kontrolak etetea ere galdegin dute. Izan ere, 2021 urtean 1221 pertsona itzuli zituen poliziak.
Bestalde politika esparrutik Gipuzkoako batzar nagusiak osatzeko osoko bilkura ostiral honetan egingo da. Zer ikusten da udane? Ostiralerako deitu dute Gipuzkoako batzar nagusia geratzeko osoko bilkura. Goizeko 10:00 ekingo diote saioari eta lehendabizi 51 batzarkide ere behin betiko zerrenda irakurriko dute eta jarraian hautagaitzak aurkeztuko dituzte. Bozketei dagokienez lehendabizi mahaiko presidentea hautatuko dute eta horretarako gehiengo osoa lortzen duen pertsona izango da presidente, baina honek 26 ordezkariren botoa beharko ditu gutxienez. Gehiengo osoa lortuko duenik ez balego, kasu horretan bigarren bozketa bat egingo litzateke eta boto gehien eskuratzen dituena izango da presidente berria. Kasu horretan baina berdinketarik balego, beste bozketa bat egingo litzateke eta boto gehien eskuratu dituena izango da presidente eta berdinketa errepikatuko balitz, maiatzeko hauteskundetan boto gehien eskuratu zituen alderdiko edota koaliziko batzarkidea izango da presidente berria. Eta Unai Uhaldek Nafarroko Parlamentuko presidenteak alderdiekin elkarrizketa sorta bat egingo du ekainaren 27an eta 28an. Legebiltzarrean inbestidura eztabaidara deitu ala ez erabakiko da bertan. Uhaldek babes nahikoa duen hautagaitzarik osatu ote daitekeen aztertu beharko du. Espero dugu aurrera egitea legegintzaldi honetan, aurrera egitea eskubideetan eta batez ere jendearen kezkei eta beharrei erantzuna emateko. PSek eta EAJak gobernu akordioa hitzartu dute Gasteizko udalean. Alderdi sozialistak alkatetza, ogasuna, giza baliabideak, kirola eta ogasuna eta hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena sailak izango ditu. Lehenengo aldiz gainera berdintasuna alkatetza sailaren barruan kokatuko da. Aste honetan tokiko gobernu batzordean inzetatuko dituzte udala sail bakoitzaren buru izango diren pertsonak eta alkateorden postuak beteko dituztenak. PSek eta EAJak Gasteizko udalerako gobernu akordioa hitzartu dute 2023-2027 legealdirako. Aurrera egiten jarraitu ahal izango dugu. Udalek funtsezkoa duten zerbait bermatzearekin batera. Hiri plural batek halako baita gure Gasteiz merezi dituen egonkortasuna eta gobernu zorrotza. Indarrak batzen baditugu, aurrera egingo dugu eta azkarrago egingo dugu. PSek bihar lokudeatuko ditu. Alde batetik alkatetzaren, ogasunaren, giza baliabideen eta kirol eta osasunaren arloak kudeatuko du. Bertan lau sail jasotzen dira alkatetza, harreman instituzionalak eta berdintasuna, ogasuna, giza baliabideak eta kirola, osasuna eta garapenerako lankidetza. Bigarren arloak hiri eredua, ingurumena eta ekonomia sustapena kudeatuko ditu. Eta horren baitan bi udaltzail izango dira. Hiri eredua etxebizitza, garbitasuna eta ingurumena eta ekonomia sustapena, enplegua, merkataritza eta turismoa. EAJak berriz beste bi arlo zuzenduko ditu.
pertsonei zuzendutako zerbitzuak eta zaintzak eta administrazioaren modernizazioa eta espazio publikoaren hobekuntza. Lehenengoan sartuta daude gizarte politikak, segurtasuna eta kultura eta hezkuntza sailak. Bigarrenean aldiz espazio publikoa eta auzoak, administrazioaren modernizazioa eta gobernu irekia. Bestalde, Jose Antonio Susok Araba Buru Batzarreko presidenteak Radio Vitorian egindako elkarrizketan adierazi du Gorka Urtaranentzat eta alderdiarentzat onena izan zela hark Gasteizko alkategai gisa ez jarraitzea. Era berean azaldu du EAJaren eta PPren artean ez dagoela eskutuko plan bat. Azkenik, Araba Buru Batzarreko presidenteak 2016tik iragarri du 2025aren hasieran kargua uzteko borondatea duela. Eta hilabete bat baino ez da falta uztailaren 23ko Espainiako Gorteen hauteskundeetarako eta aurre kanpaina abian da dagoeneko. Horrek udal eta foru gobernuen osaketa baldintzatu du. Azken batean gobernuen mapa berriak eta hura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagai dira jadanik kanpaina aurre honetan. Eta hala izango dira aurrerantzean ere. Hilabete bat gelditzen da uztailaren 23ko Espainiako Gorteen hauteskundeetarako. Maiatzeko udal eta foru hauteskundeen ondorenean, hauteskundeak aurreratzeren iragarpena egin zuen Pedro Sánchezek. Hego Euskal Herrian EH Bilduk lortu zuen nagustasuna, subiranistek irabazi baitzuten. Hala ere, Espainiako mapak bestelako itxura hartu zuen. Podemosen gaimerak PPek PSOEri aurre egitea eragin zuen, naiz eta bozetan Sánchezen alderdiak irabazi. Hala, hausnarketarako tarte gutxi utzita uztailaren 23ko hauteskunden kanpaina aurrea abiatu zen, eta horrek baldintzatu du udal eta foru gobernuen osaketa. Larun batean, eratu ziren udalak eta PPren babesa jaso zuen EAJak asteburu honetan. Euskal Herriko zeinbait udaletan, alkate makila jeltzalen esku geraserin EH Bilduren kalterako. Hala ere, EAJak dio babes hori alderdi popularren erabakia izan zela, baina ez zela egon inolako akordiorik. Eta gero PPek berak erabaki dau, PPek hauteskunde gauean esan eban ja, hor jarrera bat izango, ebala. Ez dugu horretaz hitz egin, ez dugulako ezer negoziatu, ez da negoziatuko bide horretatik alderdi popularragaz. Hala, naiz eta euren babesa erabili alkatetzak lortzeko osaketak egin eta bi egunera, EAJako presidente Andoni Ortuzar PPren aurkaritu zen. Izan ere, Ortuzarren esanetan, EAJarentzat ez da gauza bera PSOEk ala PPek gobernatzea. Azken batean, EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Hala, PSeko idazkari nagusieneko Anduezak adierazi zuen Moncloako bateak parez pare irekiko zizkiola PP Vox bikoteari udal eta foru hauteskundeen ostean EH Bildurekin adostu izanak. Sin duda alguna hubiéramos abierto la puerta de la Moncloa de par en par al Partido Popular y a Vox, y nosotros no estamos dispuestos a hacerlo. Udal eta foru gobernuen mapa berriak eta ura egituratzeko alderdiek egin dituzten eta ez dituzten itunak mintzagi dira jadanik kanpaina aurre honetan. Hala, Aliantza Santuak eskuin muturaren markoa onartu duela dio Arnaldo Otegi EH Bilduko ordezkariak, eta orain ez dela asteria PP Vox gelditzera deitzea. Eta horren segidan Mertxe Aizpuruak adierazi duenez, EH Bildu da euskal berme bakarra. Beste batzuk, zalantza egin eta Feijóoren PParekin negoziaketetan dabiltzan bitartean, ez dezagun ahaztu gainera Voxekin eta ultraeskuinarekin elkarlea lanean dabilen PPari buruz ari garela. Ortuzarrek bestalde uste du ezin dela eraman bost batzuen logika beste batzuetara. Edo nolare, kanpaina hasi aurretik alderdiak prest daude bigarren itzulerako. Eta Titanic itsasontzia dugu oraingoan hizpide izan ere, Titan itsaspekoa turistak Titaniken hondakinak ikustera eramaten dituen ontziak galduta darama igande goizetik. Estatu Batuetako eta Kanadako erreskate zerbitzuak baliabide guztiak erabiltzen ari dira ontzia aurkitzeko eta barruan daramatzan 5 pertsonak bizirik erreskatatzeko. Titan itsaspekoan turistak eta esploratzaileak eramaten dituzte Titanic ontziaren hondakinak bisitatzera, Ternoatik 600 kilometrora itsasoaren ondoan. Itsaspekoa ia 4.000 metroko sakoneran zegoela ur gainean zeuden laguntzaileek komunikazio oro galdu zuten. Barruan doazen pertsonak 30 ordurako oxigenoa dutela kalkulatu dute. Beraz erlojupeko bilaketa ari da izaten. Euskal Herriko zenbait txokotan eguraldiak gogor jo du esaterako harri erauntziek kalte handiak eragin dituzte zenbait puntutan. Ipar Euskal Herrian eta Nafarroan bota du bart gauean gogorren. Bestetik, Erriberan, zoro ugaritan uzta kaltetu eginda. Gaur kalte horiek zenbatzeko eguna izango da. Gipuzkoan ere kalteak handiak. Hori hala hondamendi eremu izendatzeko aukera aztertzen ari dira. Zumaian ez da, Udane?
Ipar Euskal Herrian atzo iluntzean izandako erauntziak kalte nabarmenak eragin ditu, izan ere 5 zentimetroko txingor bolek, teilatuetako urrodiak, auto eta etxe bakar batzuetako kristalak puskatu eta baratzetan txikizio handiak eragin zituen. Esaterako tomate landaretan edota ezpeletako piperren uztan. Bestalde, Nafarroan ere nagusi izan zen kazkabarra eta bertan herriberan Zangotzan eta Sartagudan esaterako bertako fruitu arbolak eta baratzeak denak txikitu zituen. Esan behar dugu, orain arte gogor aritu dela lehortea bertan, eta orain txingorrak ere uzta asko kaltetu ditu inguru horietan. Gipuzkoan bestalde, Elgoibarren eta hemen Zumaian gogor bota zuen, eta Zumaian aztertzen ari dira ea hondamendi eremu izendatu dezaketen. Esan dezakegu, aseguru etxeek lan handia izan dutela gaurkoan, eta horren inguruan aritu gara Patxiku Irisarri Euskal Herriko nekazarien elkarteko kidearekin entzun dezagun. Aseguratu ez dutenak, ez dutela kalte ordainik jasoko, hori horrela da. Eta hor, zuk arrisku bat hartzen duzu, eta arrisku horrek hori dakar, ez? Bertze kontua da baita ere, aipatu egin behar dela aseguruak dirua irabazteko daudela, eta aseguru horiek oso garesti direla, eta orduan izaten direla urte batzuk, nun nekazariak erabakitzen duen, ez aseguratzea, dirutza batzuk jarri behar direlakoz. Gero, ordea, tokatzen baldin bazaizu, ordeako lehorte bat, zeo zer berreskuratzen duzu, baino ez guztia noski. Eta Nafarroan izandako azken ekaitzek ere, harria ekarri dute labore soro haunitz kaltetuz. Zereal barazki, mahasti eta fruta arbolak hondatu dira. Gainera orain, urak zereala biltzea eragotzi du. Aldaketa klimatikoak eguraldia zoratu du. Eta udaberria, idorte handiarekin hasi bagenuen ere, orain euri jasa bortitzek ez diote bakerik ematen, lur landa eremu eta soroei. Nafarroan 3 aste jarraian daramagu euri ekaitzekin. Eta naiz eta mendi, erreka eta urtegientzat aberasgarria izan, eta baita suteak ekiditzeko aski egokia ere izan, nekazaritzarako ez da horren mesedegarria. Egun hauetako tenpestek kazkabarra ekarri dute Nafarroko ipar zein hegoan. Zereala, barazkiak eta fruta arbolak izugarri hondatu dira, eta momentuz datu ofizialik ez dugun arren, ematen du kaltea handia izan dela. Ur erauntsi eta kazkabarrak leku jakin batzuetan eman dira, eta lursai zehatzetan. Ekaitzaren ostean barealdia omen dator, eta asteburuan eguzkia eta beroa iragarri dute. Eta dagoeneko iragarri dituzte Atortxurrok jaialdiko 28. edizioan arituko diren lehendabiziko 6 taldeak. Jaialdia Atarrebean ospatuko da abenduaren 16an. Momentuz talde hauek iragarri dituzte. Burutik, Los Chicos del Maíz, Los Zopilotes Chirriaus, DJ Remi, Eskabidean eta Auxili. Atortxurroken helburua euskal preso eta islarien eskubideen alde egitea izan da hasieratik, eta horten euskal presoak sakabalatzeko politikak bukatuta amaiera berri baten bila egin beharra dagoela aldarrikatuko dute. Sarrerak atzotik eros daitezke webgunean. Eta ekainaren 23tik uztailaren 3ra egingo dute Bilboko LGTBIQ+ zinema eta arte eszenikoen jaialdia. Jaialdiaren 20. urteurrena ospatzeko hainbat berrikuntza egongo dira. Besteak beste 16 film luze eta 25 labur erakutsiko dituzte sail ofizialeko 3 ataletan eta baita 2 euskal antzezlan ere. Me di cuenta que el guión iba por el lado de la sexualidad de las mujeres, ¿no? De las mujeres de mi comunidad. 1, B, 2, toma 1. Marca. ¡Y acción! C'est carnivore les blaireaux, non? Bof, là...
Both as a woman, psychologically, as a filmmaker, all the employment discrimination that I suffered continues. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu, orain gaurkoan Nekane Artolarekin egin dugu hitzordua, ikastolen elkarteko lehendakari berriarekin. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Ez dut inoiz duko nor zen hain gerutzan ninduena. Ostatu zar baten sakoetan denetatik ikusten hazia okeratu ahal izango banu xutia izan nintzen ere zaldia. Bada, 12:00 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Nekane Artola ikastolen elkarteko lehendakaria. Ondo etorri gurera. Eskerrik asko. Eta tira ez, hasteko bai aipatzen nola hilabete hasieran iragarri zuen ikastolen elkarteak, Koldo Tegitu kargua utzi, eta tira ez, horixe berritzean zuzaitugu ikastolen elkarteko lehendakari berria, nola heltzen diozu erronka honi? Erronkari ilusioz heltzen diot, badagolako, ez, etorkizunari begira jarri behar dugulako, eta hor badagolako zer egina, baina era berean arduraz, bai ikastolok eta hezkuntzak orokorrean dituen erronkak ez dialako nola nahikoak, eta bai horrek erantzunkizu bat ezartzen digu, ez, gure baitan bai. Ez, bainera 14 urteko ibilbideari eman dio amaiera Tegitu berak, zer nolako ondare utzi izan ere 14 urte asko badira alako kargu batean. Ekarpen izugarria egin dut, eta hemendikan ere eskerrak bidali nahi dizkiote Koldori egin duen ekarpenarengatik, eta bai bere ekarpen nagusia nik esango nuke alde batetikan, ez, Euskal Herriko ikastolak Europar Kooperatiba bera, sortzean egin zuen ekarpena, edo egin duen ekarpena, Euskal Gaintzarekin eta herri eragileekin aliantzak bilatzeko, ez, egin duen lana, eta nola bultzatu dituen aliantza horiek, eta gero Euskal Kurrikuluna eta Euskal Kurrikulunean ardaztutako gure material propioa, ez, eta hor ikaselkarren sortzea ere bai, ez, horiek aipatuko nituzkeola aipagarri moduan. Gainera azken urteetan ez gertutik jarraitu izan duzula, ez, ibilbide hori izan lehendakari orde izan zara, eta horretaz aparte kilometroak kultur erakundeko lehendakaria, ez, nola ibilizara azken urte hauetan? Bai, egia esan lana handiakin, eta azkenian kargu hauek, badakizu, kargua dira, baina konpromisoa ere eskatzen dutenak, eta horri ibili naiz alik eta txukunen, ez? Nire honena emanez, jakinda ere, hankasartzeak beti egiten ditugula, eta katxak ere, baina bide lagun oso onak izan ditut onduan, eta ditut, eta beraz, beraiekin ez, ikastolak barru-barrutik ezagutzeko aukera izan dut, eta egia esan, eskertuta nago oso, azkeneko urte hauetan egindako lan horregatik, bai. Gainera egia da artezkaritzako kideak ere aldatu direla aurrera begira, zer da badu garaia ikastolen elkarteak birformulatzeko? Ikastolen elkartea etengabe ari da birformulatzen eta garaietara egokitzen, ez? Azkenean hezkuntza handi behar dugu, eta begira da jendartean jarrita daukagu, hortikan jasotzen ditugulako pista nagusiak, eta, konstientegea etorkizuneko personak ezten ari garela, eta horretan ari gara buru belarri. Baina horretaz aparte egia da, ez? Nola azaltzen zenuten lurraldetasuna aintzat izan duzuela, postu berri hauek berritzerako, orduan honek badu berebiziko garrantzia ikastolen elkartean, ez da? Erabatekoa. Egia da, ez, aipatu da bezala, ez, Koldok egindako ekarpenetan, edo badagola bat Euskal Herriko ikastolak, ez, Europar Kooperatiba
osatzea, 2009an osatu zana, eta horrek ekarri du, dinamika nazional bat ekarri du gure baitan, egonkortu da, baina batez ere antolaketari begirakoa izan du da ekarpen hau. Eta orain nik uste dut badagokigula ere proiektu amankomuneak, amankomunei indar gehiago ematea, jakinda, administrazioek ezartzen dituzten mugak eta sistemak ezartzen dituen mugak zailtasuna dituztela, baina era berean ikusten dugunez ere Euskal Herriaren kontzeptuan atzera pauso bat eman dela, uste dugu guk horre egin dezakegun ekarpena oso interesgarria dela, ipar zeinego, elkarrekin pentsatzen eta egiten astea ez nuke esango, ze egiten ari gara, baina gehiago egitea, ez? Horretan sakontzen jarraitzea. Eta egia da ez, baina kargu hauek baina, badirela artezkaritzakoak ez, trantsiziozkoak, zer nolako prozesua murrilduta zaudete ba? Bai, egia da, orain zazpigarren batzarraren prozesuan murgilduta gaude, eztabaida nagusia eta gogoeta nagusia datorren ikasturtean etorriko da, eta zazpigarren batzar honek ekarriko du estrategia bat definitzea, eta estrategia definitzarekin batera plan estrategiko bat ekarriko du bere baitan, eta gero aurrera begira lidergoa eramango duen taldea orduan ere erabakiko da, plan estrategiko hori lideratuko duen talde hori. Baina egia da bihar izena duela prozesuak, ez hasieran ere aipatzen zenuen, etorkizunera, etorkizuneko erronkei erreparatzeko garrantzia, ez? Oraindik orain ez, behintzat oraingoz naizta zehazteke, eta aurrerago 2024an helduko diren prozesuaren emaitzak, ez, zer erronka nagusi nabaritzen dituzue? Bai, egia da, ekarpena aldi oro egiten ari garela, aipatu dut ikastolak eta egokitzapenerako gaitasuna demostratu dugula, baina egia da ere egungo jendartea oso azkar aldatzen ari dela, eta aldaketa horien aurrean guk ere kokatu behar dugula eta gure ekarpena moldatu edo egokitu behar dugula. Eta ikastolok beti izan dute egokitzeko gaitasuna, beren hortasuna ahalik eta gehien mantenduz, eta hezkuntzak jendartea ulertzeko oinarriak ezartzen ditu, eta horretan jarri nahi dugu indarra, ulertuz guk baditugula berezko erronka batzuk, eta diala euskalgintza, euskalduntzea barkatu, euskal kulturaren transmisioa euskal kurrikulunaren bidez, kolektiboa, gure herriarekin eta herriarentzat egitea, eta horietan sakontze bat tokatuko zaigu eta Euskal Herriko ikuspegitik noski. Eta baita ere, oroar, berrikuntza eta arloan sakontze bat ere. Horrek izango liatezke aitzen dudanez ardatz nagusiak, ez da, prozesuarenak? Bai, horiek izango lirateke, jakinda erronka potoloak dituela, jendarte honek eta horre ematen dira jaiotze tasaren jetxiera, kultura aniztasuna, erantzun behar diogu herri bezala, erantzun behar diogu hezkuntza bakarrik ezin duen, baina hezkuntza bada horre eragile oso, esanguratsua edo horre egon behar duna, aldaketa horien aurrean eskaintza bat egiteko, eta guk ikastolok gure konpromisotik emango ditugu urratsak etorkizunera begira ere bai. Antzeko arratzei begira ere badabil garatzen hilabete hauetan hezkuntza legea bera, hasieratik ekarpenak egiten aritu zarete ikastolen elkartetik ere, zer espero duzu edo zer eskatu alderdiei? Alderdiei arduraz jokatzeko eskatzen diegu, eta asko dagolako jokoan, eta ausardiz ekiteko garaia dela uste dugu. Egia da, hezkuntza egun dagoen hezkuntza sistema eraldatzeko ahalik eta lege hoberena nahi dugula, behintzat ikastolen elkartetik. Euskal hezkuntza sistema propiorako oinarri batzuk izango dituenak, edo oinarri sendoak ezarriko dituenak, eta aldela ahalik eta zehatzena izango dena, bai. Lege batek ezin baitu aldiro dagoen gobernuaren irizpideen baitako interpretazioaren esku. Orduan horregatik esaten dugu oinarri sendoak behar ditula eta zehaztasuna behar ditugu. Eta espero dugu ere
gure sarearen aitortza bat. Eta ikastola ereduaren hainbat ezaugarri kontuan hartzea. Ikastolak azkenean autogestioan eta autoeraketan ari gara, non langileekin batera familiek ere badugun, erabakigunetan parte hartzeko aukera, artezkaritza kontseiluetan eta batzarretan noski, batzarren bidez, eta horrek ere gure autonomia garatzea ahalbidetzen du. Orduan, uste dut, hor badaukagula zer eskaini, baita euskalgintza, kultur eta gizarte eragileekin ditugunez lankidetzak edo administrazioarekin baritzen gara elkarlanean ere, bai erkidegoko hezkuntza sailarekin, baina baita udalekin ere, beraz, gure eredutik dugun honen jasota gelditzea nahiko genuke. Eta badagoelako, eta guk ere aldarrikatzen dugu, eta nik uste dut ere koldok ere hortan ere indulak publikotasuna beste modu batera ulertzeko nahia edo badugulako, eta horre hezkuntza zerbitzu publikoaren kontzeptuaren guretzako berri ona dana, hor aipatua izatea eta gainera zehaztuta azaltzea. Egia da badirela hainbat ildo hezkuntza legearen baitan, ikastolen elkarteak bakarrik ez, beste hainbeste eragilek ere ez bat egiten dutenak, ez izan esaterako euskararekin, euskalduntzarekin, zer nolako garrantzia izango du, ez? Zuenak bezalako proposamenak aintzat hartzea edo ez dakit esaterako hori euskalduntzarekin lotuta, etorkizunera begira zer garrantzi izango dute halako legeek? Hain justu, esango nuke garrantzia handia izango dula eta izan beharko lukela, bai? Ezarri beharko lituzkelako, esan bezala, hainbat oinarri eta helburu eta berme ere, ez? Egia da, azken urteotako ebaluazio diagnostikoen emaitzak ez direla oso gure gustukoak izan, eta gure baitan bai larritasuna edo piztu da, eta ez ezagutzan, badakigu ezagutza azten ari dela, baina kezkatuta gaude erabilera eta kalitatearengatik. Orduan, horretarako hezkuntza eremuan behar dira erabaki ausartak hartu, eta horre proiektuan ikusi dugu. Badagola borondate bat hizkuntza proiektuak erdigunean jartzeko, eta badagola ere, horren baitan helburu batzuk markatzen direla. Baina guk esaten dugu berriro ere, horrek zehaztasunak behar direla, helburu horiek lortzeko, eta bermatzeko behar diren neurriak zeintzuk izango diren ere adierazi behar direla. Eta hor aipatu izan dugu, ebalaketa bera, guri nork ebalatuko duen asko oso esanguratsua da, hor uste dugu ezin dela irakasleen baitan utzi, uste dugulako denok irizpide berdinen baitan ebalatu behar direla, gero hobekuntzak egin alizateko hizkuntza proiektu horietan. Helburutara iritsten ez diren ikastetxeen arte. Ez ikusi beharko dugu zer nolako bilakaera hartzen duen, eta tira ez, ziur laster berri gehiago iritsiko zaizkigula hezkuntza legearen bueltan. Eta, lehentxeago aipatzen genbintzan ez nola, Kilometra Kultur erakundeko lehendakaria izan zaren orain arte ez, eta horri erreparatuta urriaren lehenean ospatuko da urrengo kilometroak jaialdea, Gipuzkoako ikastolen festa, horeretan izango da, tira, oraingo honetan zer helbururekin iritsiko da, edo zer mezu da gailendu gura dena? Horreta ikastola gaina 60 urte beteko ditu, eta bere esku jungo da kilometroak, urte osoko antolaketa da, eta orain arte ere egin dituzte ekimen asko, eta hor batez ere euskara eta euskal kultura jarri dituzte erdigunean, eta horren baitan indartu nahi dituzte 3 proiektu, bat zubiak eraikiz egitasmoa, hor Ipar Euskal Herriko eta Nafarroako iparraldeko hainbat ikastolekin elkarlanean duten proiektua da. Bestetik euskarari lotuta herrian dituzten erronkei aurre egin nahi diote, eta horietarako proiektu batzuk
proiekturen bat jarri nahi dute martxan herriko gainontzeko eragileei, bai? Erronka horiei erantzungo dien proiektu bat, eta bestetik ikastola kokatua dagoen tokian aina bitartean hor badute halako baserri bat, eta baserri hori komunitatearen elkargune da, eta horri eman nahi diote hori bizi berritu, eta proiektu hori ere bizi berritu nahi dute, eta 3 helburu horien baitan izango dute aurtengo erronka. Gainera dagoeneko bada kantua, saretan ikusgai, entzun gai, Herriola izena du, leloa bezalaxe zer du hitz potolo honek atzean? Herriola, esaten dute bertan, zergatik oinarri daukalako herrioa. Herrioa da, ez da ibaia, herrioa da, arbasuek ala zioten, itxasoaren gertutasunetik gertatzen den halako fenomenoa, zeharkatzen du hiria, ibaiak, baina badauka mugimendua, mareak gora eta bera egiten dulako, eta gainera, beti ez du aldarte bera, orduan, hor badago mugimendu bat, eta noski ibaia egotea edo herrioak egotea zubiak eraikitzera ere, behartzen ditu gaitu, eta gainera jolak badira, garai bateko egurrezko ontziak, txalupak, eta horiek herrioan gora eta bera ibili izan dira, eta olak, eta faktoriak, herrioaren bi aldetan kokatuak izan direnak, sormena, eta jarduera biziko herria dela adieraziz. Orduan, 3 kontu horiek kontuan hartuta, eta herria ere izan daitekela beste bat, azkenian da herrioaren magalean sortzen den faktoria hori, bere uraren mugimendu horrek eta gazigozoak eta zubiak josten dituen komunitate bat, Beraz horren argazki ere izango da festa bera. Eta hortaz aparte akordatzen nola Ondarroan izan zen ibilaldian bestaletik bertan nagusitu zen mezutariko bat bazen bultzatu beharra aisialdian ere, euskara sustatzearena bera, nola gazteak eskolatik irten eta gian ikusten gabiltzala, eta lehentxeago ere aipatzen zenuen datuetan, nola jakin bakiun euskaraz iziten, baina erabileraren datuak txarrera, edo behintzat berantz badoa zen, zer nolakoa da, egun, nola erreparatzen diozue gazteek euskarekin eta euskal kulturarekin duten harremanari? Egia da, hor erronka potoloa dugula, beste bat, hizkuntzarekin lotuta, eta ez hizkuntzarekin lotuta, baizik eta identitatearekin lotuta ere bai, gaur egun teknologien edo gazteek harremantzeko dauten joerei erreparatuta eta teknologiak nola sartu diren ikusita, hizkuntza eta kultura hegemonikoek indarra handia hartu dute, eta orduan ikusten dugu hor badagola eremu bat jorratzeko erdigunean jarri behar duguna eta denok batera, nik uste hor bertatik sortu behar ditugula hainbat baliabide eta gainera erreferenteak eskuragarri jarri behar dizkiegula gazteei. Horretaz gain, hezkuntza ez formala, aisialdia daukagu hor, eta hor nik uste badala garaia eta aipatu dugu ezagutza handitu eta hazidan honetan, eta egun gure gazten gehiengoak eta umeen gehiengoak euskeraz badakien horretan, aisialdi eremu hori ere euskaraz eskaintzeko. Gure aldetik ari gara, halako proiektuak bultzatzen, badaukagu hor proiektu bat, Arikala izena duena, lurralde ezberdinetako ikastoletan Euskal Herria osoan ari garen, Euskaltzaindiarekin batera ari garen, eta Oezirekin batera ari garen martxan, lantzen, eta hor batez ere eremu ez formala aztertzen ari gara, behaien hizkuntza ohiturak, ume eta gazten hizkuntza ohiturak aztertzen ari gara, eta gero hortik ateratzen diren ondorioetatik ze eskuartze egin behar diren, aztertuko da eta martxan jarriko dira eskuartze horiek. Gainera egia da, ez erronka handiak badaudela, horri ere gehitzen zaio ez dakit esaterako teknologiaren olatu erraldoi hori nola badoan oso harin, eta euskarak ere behar du olatu horretara abiadura kasik eta berdinean igotzea, nola egin ekarpena ikastolen elkartetik horri? Guk esaten duguna da,
eta globalizazio eta ze hontan, tokikoari eman behar diogula, garrantzia. Eta gut tokian sortu eta sortzen den horri tokia eman, bai? Orduan, ez da erronka erresa, azkenian aipatu dut hizkuntza eta kultura hegemonikoek sartzen duten indarra, eta guk horretan ezin dugu lehiatu, bai? Orduan guk begiratu behar diogu gureari. Guk begiratu behar diogu gureari eta gurea erdigunean jarri. Eta guretik egin, ez? Gure modura, ez? Herri bezala nik uste dut horre erronka potoloa bat daukagula, ez da ikastolen erronka bat bezala, baizik eta herri moduan daukagun erronka bati erantzun behar diogula. Eta horretan indarra jarri, eta denak batera, ez, elkarrekin. Lehenago ere tarteka identitatea aipatzen zenuen, ez? Nola berreskuratu edo agian birformulatu beharra baita ere hori ere ez da erroka makala eta esan duzun bezala ez ikastolentzako bakarrik, baizik eta gizartearentzako orokorrean. Eta guzti hau aipatutan egane bukatze aldera, ez? Kargu berria hartu berritan zer mezu zabaldu Euskal Herritarrei? Nik ez da erresa, jendarteari orokorrean mezua zabaltzea, baina esango nuke badakigula erantzunkizunez jokatzeko momentua dela, eta badakigula hor ardura batzuk hartzea. Ez bakarrik hezkuntzari, baizik eta gainontzeko eragile, administrazio eta bar, bai, ikusten dugulako dauden erronken aurrean edo elkarrekin egiten dugu, edo bestela zaila izango dela, halako herri txiki batek, bere etorkizuna marraztea eta orain arte erakutsi dugu, badugula horretarako gaitasuna, orain hemendik aurrera ere bai, izan dezagun, izan dezagun, denak elkarrekin, euskaratik eta euskeraz. Premisa horri heldutan hemen utziko dugu gaurko elkarrizketa, mi esker gurekin tartetxo hau hartzearren, eta hurrengora arte beraz. Eskerrik asko, zuei. Eta horrela iritsi gara albistegaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzun aldiro, 11.7 daudela eskuragarri geratu dezan.